Getariako egia. Bado esaera bat euskeraz esaten dena, segurazki askok ezagutuko duzuena, da Getariako egia. Ez? Eta nundik datorren, oraintxe jakingo duzue. Esate dute aspaldian, o garai batean, auskalo noiz, Getarian ez zela egirik esaten. Eta horrek arazoak ekartzen zituen, noski, bata zein fiatu zeinekin. Eta udaletxean egiten zituzten, udalean, batzarrean, eta alagoak ere, arazoak elkarri ezin sinistu, eta nola hartu erabakiak. Eta horrek ekartzen zituen nahiko arazo herrian. Orduan, udal batzarra bildu zen, eta erabaki zuten, egiaren bila joan behar zutela, edo ekarri behar zutela herrira. Eta zer egingo, nola, nundik ekarri egia, nuno dago, nor jakinez, apaizari galdetuko diogu. Eta apaiza ditu zuten. Apaiza etorri zen, eta apaiza, noski, egia ekartzeko modurik onena, da Iruñako apaizpikoaren gana joan, eta berak izango du benetako egia. Eta loxe, primeran, enkargatu zioten, bi herritarrei, joateko Iruñara, egiaren bila. Eta apaizak esan zien, hemendik, ataunera badakizue bidea. Ataunik gora igo, gerandik etxarriara nazera jaitsiko zarete, eta etxarritik aurrera, dena berdin-berdina da, aldapari gabe, eta aiatuko zerrate, Iruñara, apezpikoaren etxaiatu, eta eskatu egia, nire partetikan. Primeran, talaxe joan ziren, bi getariarrak, joan atauna llegatu, igo aldapa, gora aldapa, bera, etxarrira eta etxarritikan, aurrea irurtzuna eta Iruñara aiatu ziren. Tantxe, muraiak eta Gipuzkoako sarreran, antxe muraiak, Iruñako muraiatan, soldauduei galdetu, eta, ote dakizu ezuek nun dagoen apezpikoaren palazioa eta. Goi deika enez, dakigo, hortikan galdetu eta sartu ziren, eta noa joetzekitela, elkartu ziren estudiante batzuekin. Eta estudianteekin, berriketan, eta beren asumoak azaldu zizkieten, eta orduan estudiantiak, hauekin merienda derrengo jau. Eta, batek, apezpikua nire laguna da, nik berarekin lan egiten du, lan batzuk egiten dizkiot, eta nahi baduzue, nik eskatuko diot, zuen partez, egia. Alako favore, egingo bazen igu, eta problemai gabe, zato segurekin. Eta joan ziren, Iruñako kalezarretetikan, eta aiatu ziren palazio batea. Zuek, itxain hemen kanpoan, ni sartuko naiz, eta karriko dizuet. Bien bitartean, beste ikasle bat, joan zen, bere lagun zapateri baten gana, eta harrek bazaukan ontzi berepzi bat. Ontzi hori hartu, txuri-txurila, eta karri zuen. Sartu zen, palazioan ere, eta handi gutxira, jetxi zen ikaslea, hemen txeduzue, ontzia, erakutsi zien, hemen txeduzue egia, ondo tapatua, paper batekin eta soka batekin ondo heldua, baina, etzazue, bidean ireki, ze behar bada galdu ingo da, edo, lasai, eta zenbat zor diogu apaizari, apezpikoari honengatik, eta, ezerrez, berak ez du ezer kobratzen honengatik, baina, gu ikasleak gara, txosi gabe ibiltzen gara, eta nebauzue alako zerbait meriendatzeko ematen badiguzue, primeran, noski, alago 5 pezetako bat, gari batean nahiko dirua omen zen, eta mantzieten. Haiek pozik meriendatzea, eta getariarrak pozik egia eskutan zutelako. Eta bidean, bueltan, beste biegun, oinez, txarri, gora, taun, eta getarira llegatu ziren. Eta getarira sartu orduko, getariar guztien artean bazen zurrumurroa zabaldu zen. Getarira egia llegatu mentzela. Eta hainak hasi ziren, udaletxean biltzen denak, saloia beteta, eskalerak beteta, kalian jendea, eta gure bi getariar, bere ontzitxuri edarrorrekin, aiatu ziren udal batzarrara, tantxe, jarri. Eta mentxe karri dugu egia, Iruñako apezpikuak emana. Eta alkatia, deitu zuten apaizare antxetenak. Eta alkatiak zabaldu zuen, ontzi hori,
Eta usaia, zuzai klasera. Zuzaia bako kiratxa. Eta sartu zen, bihatza, ontzi barruan, begiratu, usaindu, probatu, eta, baina, hau kaka da? Eta paisa etorri zen nola? Bihatza sartu hau ere, probatu eta, bai, egia da? Eta, getariar guzien artean, sekulako iskanbila, egia ekarri dugu. Eta alaxe, omen, ailegatu omen zen, egia getarira. Baina, getari aldea joaten bazarete, uste dut ez zaiela gehiago gustatzen istorio honen aipatzea.